Meno male, entro the site, si è scritto per una lena da investigare se deve essere interessante in Marnea, ma quando batte in una data rispetta e da pre fine. E da aure da va a cercava giorni che sono messa là e da non avete sempre uno strano ufficiale de voa o da quello che spero de ue per idea idea e cos che sono e ia sana o che spero ue con la nave perché anche non sarà un sen e per tacco scavo una taverna un caffè torrilo de zona per una batean e da or hai matute tante a promazione di tutte formato cicico e cuscizionare che taglia in artean e iniziano il tubo perché è scritta antzakekoak e la corretta dramatizzatuak musica denetik egon da e da nik partatu izan dut horre da ikon maletan e kasu honetan beraiek eskatutako lan mazan hasiera batean ze oinarrian kontatzen dena da o bueno nolabait esateko historia da Rusia, Bolchevike, Rusia de Itautzen garaiko idatzileen lana azalaraztea, ez pixkeat, alako begirada zahar bat, ez jakin bat gugu, bueno, historia gara jartan oso aldakorra izan zen mundu Rusia, baina bereziki Rusia, eta bai sozialki politiko aldaketa hartua jakin egin hauntza, emberetzi garen mende bukeran, orte da burburian, baina ere emaitza horrenetako bat da artistikoa, ez gara jartan, Errosia bereziki idazle, pentsalari, filosofo, artista, musiko, antzerki, bueno, da ekaragarria, ez? Eta, nahi genuen nahi ikuskizunetan, bat, hiru arlo jorratu poesia batetik, hiru bat aletan bezala, gero, prosa, bueno, gehiago epistolario bat, da, azkenean, proposanen barruan, etortzen testu bat, nik genuen ezagutzen da, Leon Tolstoi eta Gandhik bere artean karta zitatzeteko erlazio bat. Bueno, Gandhi ba, violentzia gabeko borroka eta Tolstoi, bueno, hor dago bere arteko balako diskurso bat, elkarrizketa bat. Eta hirugarren ez antzerkia, eta antzerkia beratzerakoan ba, Txekhov ondia, ez da bereziki irautza baino lehen hau inda, baina berak aurreratzen du garai hori. Ez? Txekhoven inguruan esan daiteke, kritikatu zintzai izan zitegiola eta entzula alako postura bat hartu txarraren kontra eta irautzaren alde. Baina bere horra irakotzea bai zuen bai antzerki eta bai ipuik gintza eta, bueno, esan behar ez dago ipuik gintza aldatu zuen era bat, ez? Baina baita ere antzerkia, ez? Gero antzerki moderno guzia guk esartu gondi Stanislavski da noi hola sonatzen dio edo bereziki amerikanoak metodo bat, Paul Newman, eta danak. Azkenen datoz, teatro moderno de Moskut, eta biek Txekhoven obrak egin dituzte. Txekhoven izan behar dago, frakasoak izan zituela hasieran bere antzerkiekin, Gaviota, Jardin de los Cerezos, bizkat, antzerkia ezagutzen duzunak dira obra handiak. Eta etzan, entenditzen bere lana, behak pertsonentzako idazte zuelako. Orduan, oraindik antzerkia zen gauza bat, oso kartuizkua, nesartezian, txarro, barrur eta barrezta orduan, sartzen da pertsona, ez? Eta ez tarik lakik, asmatzen dut Txekhoven lan egiteko moduan nola bere gratu, eta nola eta zeteko sortzen da antzerki modernoa, ez? Orduan Txekhov da importantea, oso. Eta kasu honetan, bakarrezketa da tabakoa dakarren kalteaz, da ez da baino tabakoaren kalteaz, ez? Tabernen debekazioak eta bar, baizik eta jolazten du bera oso polita da, bakarrezketa komikoa da, berak beti bai ikui egintzen, baina baita gantzak egintzen, personaiko misera bera dira, ez edo gaixoak, edo arazo dituzte, edo ez da krisia, edo, porque gara jartzen eba zen krisia, edo gaixotasuna, edo familia, en fin, beti da, baina horrekin, hiri nolait edikutze gaitu basala eta kontatzen du ezen personaren drama humanoa, ez. Eta obra honetan oso ondo ikusten da. Eta pixka eta atzatik aurrean noa, esan de Tolstoi eta Gandhirena, bueno, ba, nik uste ere beste referentzi bada, ez, kolore asko daude munduan, eta, bueno, beraiek beste bide bat planteatzen zuten, hori di garbi atzen abehar bada. Eta gero poesia, eta poesian bai du zati eta nez asko luztatuko, hiru referentzi asko daude, baina, bueno, Vladimir Mayakovski bat, irautzaren poeta, inberrazeon, berri horrez, Boris Maskarnak, ez da inezaguna poeta bezala, berra da gero da Dr. Zhivago novela batik, gero pelikula famoso entzana. Eta gero Anna Akhmatova, bera hasieran, bueno, gehienak zegaetan zen alde zeo, baina gero bairatu zuenaren
alde txarrat egin bat ez da nirutu bat abar, ez? Bera, zenaren zitzai, bueno, akatu zuten, gero kartzela, bera, eta etzen rekonozitu izan itaia, ban mila beretzen da berri tamar inguru, olako zerbait, no, novela usten dut, espanez konfundituta ematen deutela, ez? Eta bera da, kasu honetan, ba, irautzaren aldez, zatarz, triste eta txarraren, kasu honetan diktadura bihurtu zen, ez da nilekin da, ez da nilekin, ba, berak, nolait, hau txori jartzen du, ez? Orduan, oinarrian hori da, da alako kolax bat, azalduz, bale, bagareko burbuil artistiko eta sortzaile hori, eta ikuspuntu diferentetatik, ez? Eta, bueno, nik, berba ez dituzuen, danan, obra ezagutzen, baina, bueno, dia artista honeak, ez? Eta jolasteko eta pixkaten nobeteko ritmoa, eta bueno, baita ere musikoak ere garrantzitsua dira gara hartan, ez? Eta hor dan musikak, bueno, nekan nire hartza joan egizan duen bezala, Donosti Artero joleak jola dago nirekin, estenarioan, eta joko ditu, ba, Balakirez, Skriabin, Glazunov, eta Musorski, ez dakit ondo esan ditu den, zeharru xerra, bandik ez ditu kasi, bandik ez ditu, baina dira, bueno, ba, oso musika kontemporanean oso ezagunak. Eta bereziki, hiru badia, grupo bosgarren, oza, bosten taldea, ez da orduan, aipatu gara musika horren inguruan, gara gertan Errusian ere, bere herriarekiko agertzatzen oso burikurian zehola, eta orduan egiten dute musika herrikoi musikatatik, eta ritmo herrikoietatik, ba, musika kulto bat egin, ez? Eta hori ere ikusiko dugu.